Bueno, ikusten zuie, Beira taldearen bisita, gurien, Garaikoitza Mundarain Arratsaldeon. Jon Martin zelan zauz. Osan da. Inbidiz egongo zinen, gaur bekeko 8 finalistak agertu dienien. Bai. Gusto egon nintzen argazki hortan, baina, bueno, programa hontan ere oso gustan hau. Txapelketa oso nainzu, bai, eh? Gustan hau. Zoriona, gustora ez da? Oso. Ondo, irati, bizi iraundu zue, Jonen txapelketa bai, taldien. Bai, bueno, nahiko errexe. Irati horrezela arratsaldeon bai, iratirekin abestu zentzungo zaitugulako diskuen formatu akustikoan zatoz, horraitxik gari bai, gitarra akustikoan joten, boskote moduen zabiltzatelako, Jon, hasieran xumeago hasi izan produktua, azten doalako, eta Beirak badakar 3. diskoa, eskuartan daukagun hau, eta dagoeneko ja talde bihurtuta, eta bestelako, ez dakiz lan esan, ambizio batzukaz? Edo betiko helburua da? Bueno, ambizio baino bizio gehiagokin, eta bai, pixkanaka konturatzeako handitu iten dira proiektuak, eta 2 kote bezala hasi genuna, gero 5 kote bezala jarraitu genuen, orain 6 kote bihurtu gea, baina ez gea 6 kote ere, ze soinuk teknikaria eta bideo proiekzioko lagunare gukin ditugu, 8 kotea behintzat izaten gea, eta, bueno, onditzen dijoa familia eta hori seinale hona izaten da. Ederto, bertsolari bati elkarrezketa zer danean, bizio ez bizio, ondo pasatu behar dugu. Gari Durangotik zatozte, Durangori buruz galetu behar dizuegulako bebai, ibili zineten bertan, sortzaileentzat bada plaza berezia zegoen artin harremanak egiteko bebai, bestak beste sortzaileen leku horretan, ahotsenean be egon zineten, ez da? Hori da, azkenean Durangoko azokak aukera hori ematen dizu, ordu erditxo batez edo behintzat, azkeneko lana plazaratzeko, eta egia esan zuk esan dezuna, azkenean kontaktuak bata bestirekin egin, han egon, ze egon behar da, han balin bazaude, eta antxe ibili ginen, egia esan, beti bezala, jente desiente bisitan, jendeak badakizkia bestiak, orduan ez dingeak ejatu. Jendeak badakizkia bestiak, zederra izan behar den hori. Irati, ez dakit non ostu zaran, ni Durangon, esango, tigarten da, ez da? Nire bai. Zube bai, ez da? Bai, kasualidadia. Bai. Hori oso ondo jantzitate bili ginen, na? Ez erregin marik eta horrelako gauzen. Iratik esan duelako, hau programio zuzerien da, eta abestuten, ez dule sartzen man, ez da pasatzen ezer. Ja, bueno. Apurtxu eta ostute zatozelako. Bai. Kantuaren magia hori garik esaten duena, ez da? Oholtza batera urten kantatzen hasi eta jendaren erantzun hori. Ikaragarria. Bai, ikustia batez ere ez, lehengoan Elizondone bai ez, izan ginen jotzen, eta lehenengo filak ikusten txuzu batez ere, fokuakin eta atzekoak eta ikustia zaila delako, eta ikustia denak zurekin batea abesten eta askotan, zuk ze horrek bino beto dakizkitela abestiak, erra, mundiala. Bueno, egia esan, oraintxe gogoratu dut, 2 kantu entzungo ditugula, orduen hasiera hau harina hoengu, galdera asko ditudalako, oso zainduta dako zielako ondana. 3. diskoa, hitz egingo dugu, Brailean honek ez gordetzen duen, argazkietatik hasita, bideoklipa zaindu duzue, detaile guztiak zaintzen, letrak, Jon, hortxe ibiltzen zara, bertsu egiten bebai, azkenean zuek sortzen duzuelako, mimoz egiten duzuen lan bat dalako, zer da, joku polit bat, jolas polit bat? Ondo esplikatzen duzu, mimoz egin behar dira, ze azkenean euskal kultura hain gauza xumea eta hauskorra da, eta nola dirurik lortzeko bokaziorik ez da hon atzean, behintzat egiten duzunaz guzti zarro gelditzeko intentzio hori dago atzean. Bueno, entzun egingo dugu, ze kanta entzungo? Diskoko ze kanta entzungo? Brailean, ez? Adibidez. Bueno, Brailean, adibidez, Brailean entzungo dugu, diskoari izena ematen dion kantua, gero elkarrizketarekin jarraituko dugulako, elkarrizketa hasiko dugulako, esango dugu, Gari, Jon eta Irati hartuleko mesedez, eta Beiraren 3. lana hobeto ezagutu behar dugu, etxekuek be apuntatzeko moduko proposamena, Brailean, honekin Jon eta Irati, abestuz, gitarraren laguntzarekin, ze plazer, zelan eskara postuko gu, ahoz honelako proposamenekin. Aupa! Beste inork aditu ez, nindezan zuri bisitan, joan nintzaizun behin gauez, goizeko ordu txikitan, kezko pausoak emanez. Zuretik buruetan, brailean idatzitako
poemen irakurketan. Murgildu nahi nuelako, ezpain mutuen errekan. Estali zure haua, ez zaitu inork aditzen. Erritmo geldoagoa, erreka ez da mugitzen. Gaura aurrera doa. Zuretik buruetan, brailean idatzitako poemen irakurketan. Murgildu nahi nuelako, ezpain mutuen errekan. Brailean idatzitako poemen irakurketan. Brailean idatzitako poemen irakurketan. Haupa! Bartukuleku, Irati, Jon eta Gari. Ze kontzertu guretzat bai, hemen gauzen hiru lankideek gozatu egiten dugu, egia esan. Proposamena udalako, zuzenien nola moldatzen zareten seikote bihurtuta zaudetela esan didazue, jasi zarete aurkezpenak egiten. Gari, zuzeneko proposamena zelan da? Zuzeneko proposamena interesgarria da. Nik uste dut diska, baino dinamika zertxo eta handiago daukala, zen hori Gorenek zuzenean sartzen ditu imaginak, eta azkenean publikoaren gandik gertu saiatzen gehagoten. Egia da, Iratik azkenean asko laguntzen duela hotxetan, lehen batekin funtzionatzen genuen. Egia da, baita ere, Beira Brailean diskoan badaudela kolaborazio gehiago, baina tesitura dela eta Iratik oso ondo komplementatzen du honekin zuzenekotan, eta dotorea, nire ustez dotorea da, zuzenekoa Beirarena. Zuzeneko proiektzioetan, argazkietan esan duguna, dana zein du, gehitzeko helburu horregaz, ez da, Jon? Bai, besteak beste gure gabeziak ere estaltzeko, alegia ez gea oso dantzariak. Eta, bueno, ondo dago begia entretenitzea eta, bueno, informazio ekstra bat ematea da batzutan, ez? Historiak, norberak imaginatzea ondo dago, baina beste batzutan zehaztu nahi dugu nondik noa joan historia eta nik uste aportatzen diola. Eroso, Iratirekin, bigarren ahotsean? Bai, benetan, netzat Euskal Herriko ahotsik gozonetako bat da, eta gero suerte handia daukagu nik gizonezko ahotsa izateko nahiko bajua dakat tesitura, eta berak emakume izateko nahiko bajua, orduan oso pasta politia egiten dute bilek batean. Galdera bera bentzatalako, Irati, bakarrik abestuta momentu baten ja bigarrenera saltu egitea, segurazki bigarren ahotsak egiten duen pertsona bat asko zoituagoa dagolako eta belarri asko zonago berak eukiko dagolako zuen baino, beretzat agian aldaketa handiago izan dalako zu batzie baino. Bueno, nik denetik induten ere ibilbidean, ibilbidea deitu posible bat zailo behintzat, bakarlari gisa hasi nintzen, orduan nire hortikan abituta nator, hortik heldunaz. Egia da, ohituta neola gero bikote bezalare duak eta egiten, eta bertsolari batekin enune sekula abestu, estreinakoz Beirakin. Baina proposamena jaso nonian oso erakargarria intzitzaidan eta egia esan nahiko ongi moldatzen ga. Bertsolari izate hori badaukazulako eta badakarzulako bai, proiektuetara. Jon, idatzita dauz, entzun du, ez da? Braileen titiburuetan dabil, maitasun historiak, azte mazaran rimakaz eginda dauden kantuak aprobetxatuta, baina aprobetxatuta bertsolari egongo dana. Kantuak, lehenengo kantua esate baterako, zenbe bai, errima guztiekin, nola jokatzen duzun azkenien, zuen jolas hori dalako bai, ez da, Jon? Ba, hortik abiatu nintzen, lehenengo diskoa egin genunean, beste helburu bat ere bazen, bertsolaritzara doinu berriak ekartzekoa, dezima eta holako metrika berriak bertsolaritzara ekartzea. Baina konturatu nintzen, gero betetzen ninduen bidea batez ere zela musikaren hori, eta baliteke konplejo batetik ere, nire burua justifikatzeko modu bat ere izatea hura. Eta bai, jarraitzen dut oraindik ere metrika bereziak, molde bereziak ekarri nahian bertsolaritzara sonetoa edo kintila bezalakoak,
baina orain musika proiektua da, komplejo hori gabe, edo gero eta komplejo gutxiagokin behintzat. Bueno, komplejua dantzan, ikusten gabiltzatzien, Eneko Gil, eskerrak lagun onak dituzuen ondo inguratuta zaudeten, bideoklipien kukai, besteak beste kukaien dabilen Enekorekin ere egon zaretelako. Bidaiatu egiten duzu, Jon Bebai, jolasien hasitxe, esaten zabiltzena, ari asko izan ditzakelako honek, Dezigmak beste herrialdetan zer egiten da, hori guztia bildu, horrekin improvisazioarekin, azkenin disko bat egiten zabiltzate bai, baina doinu barriak ekarri, hor lan asko dagoelako, txapelketarekin jarraituz bai, txapelketan erakutsi duzue, ekarri dituzue doinu berriak eginda ahalegin hori bai, badau joku hori, jolas hori mai gainien. Bai, nik uste bertsolaritzak gaur egun duen indarra baldin badu dela moldatzen jakindulako aldiro eta sagardotegitatik atera zelako eta garai eta premia berriei erantzuten jakindulako. Arriskua gehiegi aldentzea eta publiko batek nahi dunetik gehiegi aldentzea. Baina uste dut espazioa dagoela gauza askotarako. Eta bertsolariak ere badaude denetarikoak, eta hori gero antolatzaileek bertsolari batzuk edo besteak deitzen dituztenean asko nabaitzen da, ze intentziorekin deitzen duten bakoitza. Eta uste dut munduko musikak oso aberatsak diela, eta guk baldin badaukagu oraindik ere beste pausu bat emateko bidea ez dela hainbeste ideologikoa, beti dagoela zerrobetua, baizik eta eduki eta forma aldetikakoa, ritmoz eta melodiei pixkat plus bat emanez. Eduki eta forma hori galdetuko dizudalako, letrak zeri buruzkoak diren galdetuko dizudalako, zeuk sortutako abesteak direlako. Momentu baten, danok esaten du nien, Gari, erraza da disko bat egitea, zer gordetzen da disko baten barruan? Disko baten barruan sekulako lana dau, Euskal Herrian, eta esaten ibili gara, Euskaldunak gara, hauskorra da egiten dugune, momentu baten hementxe gauz, 6 lagun mugitzi oso zaila izango da bai, ensaiatzeko, hau guztia egiteko, azkenin honetatik ez bizitzeko, bakoitzak zegoen zer egin dituzulako bai. Beste alde hori, zer ematen du orduen, honek danak? Zer gaitik egiten dituzu honelako diskoak? Ematen du ondo sentitzea hori, lehenengo gauza. Baina azkenean hirugarren honekin pixka bat nik burei bueltak ematen eta irratiren batean edo bestetan esan dugu, azkenean behirak ere zortziola. Osea, behira asiztan igorreta jonekin oso xume eta olatu aurrera joan da, irrati gurekin daukagu, eta iritsi da momentu bat, ikusten genuen jendeak bazekizkila bestiak eta jende horbitzen zara kontzertutara eta ostras, egin behar deguna, zerbait potola egin behar dugu orduan denbora asko hartu dugu, hau aurreko urteko abenduan hasi izan grabatketa. Urte bete dauka dagoeneko orduan horre daukan desgaste guztiarekin, zuk esan duzun bezala ordutegiak lotzeko 6 edo 8 izaten gara batzuetan, zuzenera atera baino lehen teknikoarekin probak eta guzti hori, ematen du jasotzen duguna nik uste dut. Azkenean da disko bat oso zintzeroa dena, gu hori gara, ez gara tatxatzen inungo ez dakit, nik pop estilora jo nahi dut edo indira edo ez dakit zerbait, atera zaiguna hori da. Hori da gugarena, bakoitzaren gabeziak edo ezaugarriak, Jonen eskutatik atera, gero Igorren melodiatatik pasatzen da, azkenean bere dauka Igorre daukan guztu ikaragarria eta guzti horrek zabaltzen digu guri abaniko eta azkenean beste guztion artean borobiltzen du. Baina lana. Lana ikaragarria delako, detaile guztia zaindu behar direlako, orain bideoklip bat aipatu dugulako, bideoklip bat egitea oso zaila delako, diskoak letrak jartzia, argazkiak jartzia edanak, detaile guztiek balio dutelako eta sekulako lana dagoelako honen atzien bebai, baina este momentu bat beira, klaro, bertsolari bete gonda atzien, bigarren adiera izan behar zuen, noski. Bizioa, hori gustatu daz, hau bizio bata. Orduan, beira, behitu zer dakargun, eta euskortasun hori beiraren abe bai, ezta? Joku hori, izenetik, Jon? Bai, eta gainea beira, begira eta kristalaren euskortasuna, baina kontrastean, oximoron bat eginez, berraileanekin. Berrailean justu da ikusten ez dutenen hizkuntza. Orduan, elkartzen ditugu izenburuan gauza bat eta kontrakoa, justu, ez? Zergaitik brailean?
Bueno, nik uste diskoko metaforaik potentenetako bat zela, eta gero estetikoki ere gustatzen zitzaidan beiraren izkiak eta braileanen izkiak ere antzekoak dira. Ez dakit, azkenean nik uste bertsolariak edo letren mundu daukoak geanek badakagula hitzekiko lako kariño bat, eta azkenean eskatu gintzien, braileanek eskatu zian, izendatu nazazu ni titulotzat. Letren indarra be bai. Kistona da, bai. Hitzarekin egiten duzuen espektakulua, bertsolariak. Zabiltzaten, ikaragarria izan dalako txapelketa honetako bai, Euskal Herriana mugitu da, danak zeu hori begire, beteko da, esate baterako, eta zeuen gaitasun hori da, hitzarekin jolasteko gaitasun hori da, azkenien. Orduen, hitzaren garrantzia kasunetan musika egiten be bai. Zeri buruz hitz egiten zu, Jon? Bueno, batetik daude maitasunezko abestiak, niri errestasun gehienekin ateratzen zait, nun hortara mugatu nahi nik uste badakagula zeregin bat edo funtzio bat ere gizartean, eta nahi izan du ditut atera zenbait gai bestela seguraski hitzaldian geldituko zenak, ez? Batetik dago maskulinidade berriei buruz gogoetatxo bat, edo maskulinidade berrietan babesteko edo besarkatzeko, gizon batzuk besarkatzeko ahalegin bat dago. Gero bukaeran kantatuko dugu Prediktor izena duen beste kanta bat, eta da gizartean tabu bat den gai bati buruz. Harremana, bikote batenak, zeinak ezin duen haur bat eduki, eta horrek sortzen dion sufrimendua eta isiltasunean eraman beharra. Gero beste batzu badaude, haur kantaren bat ere badao. Egia esan, tematikoki ere ez dijoa hildo bakarretik, saiatzen geha adar desberdinetatik jotzen, eta nik uste hortatik ere aberatsa dela. 11 kanta esan dugu diskoan, zuzenekuetan aurreko diskoekin repertorio osatzen duzuena be bai. Aurreko diskotatik badaude kanta batzuk, ditugun zaletu bakan, baina fidel horiek beti eskatzen dizkigutenak, eta gu gaina guztua kantatzen ditugu. Zaletu bakan eta fidel guai dau. Abesten dutenak, ederra da momentu baten, beirak nik esango nuke aurreko diskuegaz be bai. Hasieran gu ezagunekara, lagunekara, eta badakigu, Jon kantatzen hasi da diskoa dauka, baina gero jazten zera nien zeu etxien lasai. Davidetan ikusten zu agertzen dela, beste leku batzuetan, aurreko diskuegaz izango zen, segurazki, boom hori be bai, jendeak beira badakiela musika talde batana, eta hor abiatzen zarete, eta esan dugun guztiarekin ikusten zu irati zeu zaintzen nahuela. Bai. Oso ongi, Ondo, ez da? Goztu txigabeta. Ia, bizok, hau txuarik amaitzen badun. Irati gero hor, azten dalako divertitzeko momentu hori. Esaten gabiltzena, lan guztia, Garita Jon esaten gabiltzena, ja, diskoa eginda, urtebeteko lan eta gero, orain erakutsi, eta divertitu. Eta hortik, atera hori, suposatzen dut. Bai, egia esan kontzertu bakotxea, ni egia da sartu nitzala ja diskoa forma hartuta zeonian edo pixkat ja abestiak eta sortuta edo zeudenian, eta lehenbiziko aldiz aurkeztu ziatenian ez, ikaragarri gustatu zitzaidan, baina hain bai ja nire sentitzeutenez, bai gehiago disfrutatzen dugula, seiak harremane ikaragarri dakagu, publikoa Jonek esan du bezalare, dakaguna oso fidela da, oso behirazalia, eta gu behaien zalia gare bai, ez? Eta hor dakagun konexio horrekin eta gozatzen nahi ga, eta espero dugu ere bai hola jarraitzea. Helburu hori da, jarraitu, ondo pasatu, horrela jarraitu? Helburua ez da jarraitze hutsa jarraitzeagatik, gozatzearena bai, eta ez pentsa errexea zaidanik nire kasuan, nik uste Garik askoz gehiago asmatzen dula gozatzen. Azkenik ardura sensazio hori badut, nire disiplina ez dela oso argi sentitzen dut. Bertsolari moduan holtzara igotzen naizenean seguridade bat daukat, eta badakit gaiik ez dakit, baina badakit ondo ateko nazela hortik. Eta musikari bezala beste ardura bat daukat, ondo kantatu, ondo afinatu, tokatzen zaidanean kantatzen hasi. Eta, igual, zuek gehiago dakizue oholtza gainean egotea buruz. Izan daiteke, hori egia da beak desbentaja hori daukala. Guk bentaja gehiago daramagu oholtza gainetan,
kaso gehiago jaso, ala kaso gutxiago jaso, ez? Kontutan hartuta. Baina esfortzua oso handia egiten du Jonek, hori garbi dago, eta bideak gero eta pauso oso handiak ematen dira denbora gutxian, eta hori ez da bate erraza. Egia da musikaria garenok, dauzkagu bi esparru, badara sortze momentua edo, eta egia esan behirako musikari garenok estudioan fanatiko utxagara, izugarri gustatzen zaigu estudioa, eta egongo gineke, hilabetek, ze behin ere ez da bukatzen hori. Baina gero iritzen da momentuan, nun esaten duzu, jazta, iritsi honeaino, disko hemen utzi behar deu, zen bestela barroko egia bihurtu daiteke ere bai, jendeak zulertzeraino, eta oain gozen kalera. Eta zuk esaten duzun bezala gozamen hori aurkitzeko, abertzein dan lehenengo aurpegia itzultzen didana niri, nik ematen ari natzaiona. Izan zen, azaroaren 21 batean aurkeztu diskoa, 25ean kontzertua, eta jendea gure aurrean batzuk jabazek izkiten. Eta horrek esaten dizu azkenean etxoiten nahi diela. Eta orduan, nola baitere esker hori emateko gutxinez egin behar dezuna da holtza gainean ondo pasa gozatu eta gozatzen duzu guzti hori transmititu. Minimok, nik uste. Ze eskerrona, esate baterako. Ez duelako misteriorik gordetzen diskuetez. Ez dago, esperimentazio horiek oso ondo, soinu osona dauka, letrak, kantuak, esango nuke betiko moldien bebai, eta ikusten da jendeak eskatzen duela, jarraitzaileak dituzuela. Bai, ditugu. Eta iratik oso ondo esan duen bezala ditugunak oso fidela dira. Orduan, batzutan edo letra azten bazaigu edo zati batean zerbait arrabaitu modu, ikusten dituzu lehenengo aurpegiako batek keinu besteak ezagiz zer, eta orduan, juño, eske gaina badidui notak hartzen ari dira momentuan. Egia da azkeneko disko honetan, Igorrek sartu ditula base sintetiko eta piano askoz gehiago. Orduan, horrek daramana da, zuzenean beste pertsona bat gehiago sartzera, ala pentsatu genuen izan zen, sampler batzuk lantzatzea edo botatzea azpitikan. Horrek ez digu margen ikusten faiatzera, dena klaketarekin dijoa, dena momentuan dijoa, eta horrek ere sortzen du beste exigentzi bat, orduan egon behar duzu oso kontzentratuta, eta azkenean nik uste dut, maila profesional batean sartuta. Baina asko zoeto, zuzeneko programa lez. Gero ondo agertzen da nire ez du, ze ondo tabilen nire buru ondino. Gari, Jonen moduko abeslari batek ekipo sentsazio ze ondo zuretzat bai, babes hori da zema maite zaitzuien. Oso jatorra izati ez gain. Oso karisma handia daukalako. Nahi desan zuek be bai, Jon Martinen taldie. Eta gainera ez daki ondo sartzen. Ez daki, baina egia da. Zergaitik kostatatzu horren beste. Ez zaio gustatzen gainera. Zazpi eskale karidadeko danok kontatzen egoten zarien, noiz hartu. Ez zaio gustatzen. Libreki dabiltz, honek bertxolairek. Ni biti biltzen nahi, Jon, hartu Jon eta jarri parean, eta hartu Jon, eta Durangon ez batez ere. Ni nahi saltxeroena eta eskina guztitan ibiltzen alde batetik, eta erditan Jone behira. Nun dago, kamera hor balin badago, Jonek onduan egon behar du. Baina, nik uste dut hori, oso ondo esplikatu zuen behin, berak bertsolaritik abeslarira egiteko saltoa horretan, badago hurrengoa dela ja frontman edo jendearen aurrean dominio hori hartzeko esperientzia behar da. Eta nik uste dut, bide horretan ari da urratsak hartzen, baina ez da inerraza. Ez da inerraza. Aitzolek be hori esaten zuen, beste, Aitzol Barandiaran, hori ikusi dugulako Aitzol belagune da talde bat egingo dugu, orain ja ezagun egiten ari dira be bai, ez talako erreza. Hau galderi ez etorren arira, ederra dela, ikusten dana, lagun artien egotie. Zuen pazientzia, txiste bazalakon, eta zu ze babes dute sentitie. Azkenien, honegaitik egiten direlako nolako gauzak ez da, gaitasun bat daukagu, kantu batzuk egiten ditugu, zeuna aurrion erakusten ditugu, plazer bat guretzat zuen aurrion erakustie, baina azkenien honegaitik egiten da bai ez da? Honelako esperientzia jasotzea erren bakoitzak. Ez badu baita ere, zuka esaten duzuna. Bai, suertez, gainera nik pertsonalki eta behin baino gehiagotan aipatu dugu taldean, guk neurri bateraino Jon ez dugu bertsolari bezala ikusten. Badauka bere bertsolari faceta, baina gure kantari bezala eta letra sortzaile eta idazle bezala ikaragarria da. Baina pasatzen zaigu, letrak idatzi ditu, kantatu ditu eta estudioa joten garen, eta estudioak itzultzen dizkigunean, orduan azten zea, ostras! Baina, noraino dijoa letra hau? Eta gehiago esan ditut, eta lehenengo kopiak hartu eta sartu barrura kotxean, eta berruna sonatzen duen, talako batean, hartzen diozu beste ikuspuntua guztion. Nik uste dut suerte handia daukagula, zeren horrelako idazle gutxi daude Euskal Herrian, eta bat ondoan eukitzea, arro goteko modukoa bada behintzat.
Bai, iztun hona, idazle hona, ondo, konpaino hona, Jon da nadakozu. Entzun. Dantza egitea falta zaio. Dantza egitea falta zaio, bueno, eneko eukitxe bideoklipetan ondo zauzi. Jon, beste kanta bat entzun behar dugulako, eta maitzaldera idatita Jonentzat bai galderie. Jarraitzaile fidelen konturi oso ederra dalako, zergaitik hurbildu baten bat orain ikusten dauena. Zergaitik hurbildu beira taldie ezagutzera. Zer da zuen proposamena? Ez dakien batentzat, zer eskaintzen zuie diskuen? Ze gatxa? Bai. Ze ondo, bertsolari bet. Pentsatzen jartzie, ederto. Esan ez dugula pentsatzen. Ez? Oso trebiek zariela. Ez, gure eskaintza da neurrira indako zapata bat, zure oinean neurri hortakoa baldin bada, iruituko zaizuna zure oinea aurretik ezagutzen genula. Uste dut bakoitzak alare kanta batean edo bestean edo gehienez bitan edo aurkituko dula bere neurrira egindakoa. Eta hori da gehien gustatzen zaidan gauzetako bat. Norbaitek esaten dizunean kanta hau entzuten daramat 2 aste, esaten duzu, badakit exactamente nola sentitzen naizean. Eta ni noizbait horrela sentitu izan banaiz, kapaz izan baldin banaiz, hoi letra bihurtzeko, eta orain beste norbait kapaz baldin bada letra hoiekin terapiatxoa egiteako, edo bere tristura hortan autolesionatzeko, balio dit egiten dutenak, zentzu ematen dio nire lanai. Musikako horretarako asko laguntzen digulako. Musikak laguntzen digu horretan, literaturak laguntzen digu horretan, arteak laguntzen digu horretan. Ze zaila honen atzetik erantzun bardine egitea. Ni gaina erdiafonika eta zergaitek oinen urbildu, aituta. iratik lagun bateri oparitzen zazu. Beiran, diskue, esaten zazu, entzun, agertuko nahi eta kantuetan nau, zergaitek oparitu nolako disko bat lagun bateri? Jo, nien az bertxolaia eta ez dut hain errexeran. Nik uste, ez dakit, bakoitzak bere egin dezaken disko bat dela, Jonek letrak maixuki idatziak ditu, eta bide ematen dizute zuk zure itxeko, zure modura interpretatzeko, da besti batzuk bestiak bino itxilagoak edo dinak, bino gehienetan nahiko zabalak dira eta musikalki ere zoragarriak dira, musiko bikainak ditugulako, beraz, nik uste dut denan artean mimo ondizindako disko bat dela eta zertikan oparitu ez dakit, nik uste gozatzeko disko freskoa dela eta horregatik. Bueno, hirugarren lana, Brailean Beira taldearentzat, hemen apuntatuta ditudan kontzertu danak pasatuta dauz. Oiartzungo Pagoakue Gasteizen egon zineten Elizondon Durangoko azokan, non ikusi ahal izango zaituztegu? Bueno, oraingoz itxita daukagun bat karra da, Mungian da, urtarriaren 27an izango gara, 9:30 aldera hor bertso eguna dela eta anibiliko gea. Besteak erdi hitzartuta bai, baina itxita ez, Hondarribin ibiliko gea, Andoinen itxi dugu zerbait, baina denak nahiko zintzilik. Egia esan hori, aurreko urteko abendutik onaino izan da olatu bat harrapaitu gaituna, eta azkeneko 15 egunetan nahi genuen hori Durango bukatu. Arna sartu? Bai, zen egia da azkeneko zuzenekotan momentzu batutan burua txurian gelditzen zaigula. Izan da, Jonen txapelketa ere tartean, eta guzti horrek sortu du. Oso exigentia delako bebai, Jon oso ondo ibilizatete bebai, baina burueleko bitan bebai, Durango hortxe txapelketarekin jarraitu bider. Egia esateko nik duela urtebete hasi baldin baginen grabatzen izan zen justu hau ez gertatzeko. Esan nien, ni txapelketan oso estu ibiltzen naiz, nahiago dut bukatu, eta irailean edo ekainean argitaratu, eta gero ahaztu promozio ez eta kontzertu ez pixkatean. Baina ez, horrela jundia datak eta txapelketan bete-betean arratu. Bueno, adidanok urtarrilean Mungian, eta gero datak zelan dato zen, Leitzako karnabalatan igual libre hori barne txiste bat. Gari, Jon eta Irati, ze ondo etorri zaretela. Plazar bat arloan berbetan hasten gara nien eta minutuek aurrera duzten nien, eta artezleagia esaten da benien amaitu behar. Amaitzeko kante derra bat entzuko dugulako. Beira, plazer bat izan da. Neska mutilek hemen eukitxizuek, hurrengora arte. Esker. Hartuko dute leku zuzenien entzungo dugu. Kantua, gero aurrera jarraituko dugulako. Eta kantu ederronegaz aurretik gure eskerrona, haupa.
Lehen musua eman ta 3 urtera, animatuak geunden aur bat izatera, bide guztiz ederra izan zen asera, zenbat gau bero eta zenbat saiakera, baina egin ala denborak aurrera, desagertzen joan zen lehengo plazera, orain itxumustuan tematu oikera, gozamena da baina gozamen minbera. Aspaldi ez dugula minik eraisterik, ez oearen alde beretik jeisterik, dentza ez dago betiko eusterik, hilero marra gorri berberak usten dit, ez dut lortzen pozaren posterik bizterik, aurdunitza tatxatu dute biztegik, prediktor bati beha gabiltza tristerik, urak ez ditu hausten begiak besterik. Neska masaila bete, hiledun mutiko, umetxo txiki leuntan kagorriko, desiratua ez da azkar etorriko, ta horrek ezka sortu digu gurekiko, harremana ez dago lehen bezain finko, lehen bikote ginen eta orain biko, bakarrik senditzen aiz bakarrik betiko, minak blaitzen hau eta sekretuak ito. Sarkatuta tala ere hotzak, ezagutu ditugu ezinaren hortzak, lepoan hiltzatuta hain dira zorrotzak, talaren eskuak berri zeinen motzak, kuadrilan aurtxo bana badauka bakoitzak, berriro aurdunago nolako aitortzak, soilik daki probatu duenaren bortxak, zemin ematen duen beste baten poza. Medikuen gandik ez gabiltza aparte, dieta sano batek lagundu dezake, tori pilula hauek ez utsegin bate, dena agindu eta dena borondate, estatistikentzako bada nahiko tarte, lautik baten arazo da esan didate, hainoikoa bada galdetu nezake, zergatik ez dute zer jakin orain arte. Itxaropenik eza bihurtzen da pipi, tabarrutik jaten hau poliki poliki, bihurtu sentimendu gabeko maniki, nik mezu bat bidali nahi dizut biziki. Esperoan dauzkazu bidezio biki, papar bat ta bi beso bat bititi, esperoan aita ta ama bereziki, zatoz nahi duzunean laister arte jiki. Iratri Odriozola, Jon Martin, Garikoitza Mondarain, aupa, txalo, eurentzat.